hasierako asteetan oso garrantzitsua da aldaka egonkortzea lokadura saiesteko. Irudi honetan ezkerreko aldea operatuta daukan paziente bat ikusten dugu. Oinak kanporantz erortzeko keinua da. Kanpoko biraketa deritzoguna. Jarrera honek ipinitako protezia ateraraz luzaraz dezake hau oina zabaira begiratzera behartzen duen burkoa jarriko dugu. Beste paziente batzuengan, ordea, oin puntak barrurantz egiten du. Barruko biraketa eta aldakarako ondorio txar berberak ditu. Hau Anka artean burko bat jarriko dugu. Oina, zabaira begira, egotea ahalbidetuko duena. Biraketa kontrako burko hauek, pazientea oean dagoenean jarri behar dira.